Kaixo denoi, hementxe gaude beste behin Leartibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Gaur maiatzaren 31 da, eta hasi egingo gara. Leartibain eta Mutrikun grebak erabateko jarraipena eduki zuen atzo herriguneetan. Dena den herritik kanpo enpresa handi batzuek lan egin zuten. Sindikatuek salatu dutenez, krisia aitzakiatzat hartuz gobernua herritarrak pobretzeko eta eskubideak murrizteko politikak martxan jartzen ari da. Irakurketa horren aurrean lehentasuna jartzeko exigitu diete erakundeei. Itxita, kartel horretxekin topo egin zuten atzo Leartibain eta Mutrikun taberna edo denda askotara joan ziren herritarrek. Izan ere, herriguneetan grebaren jarraipena erabatekoa izan zela esan dute grebarako deia egin zuten sindikatuek. Fikautxo, kide, burdinola eta erabil moduko enpresa handi batzuek ostera lan egin zuten. Besteak beste, enplegu duina, kalitatezko zerbitzu publiko unibertsalak eta prestazio sozial egokiak ezartzeko exigitu diote sindikatuek gobernuari. Sindikatuen esanetan, orain arteko neurriek krisian are gehiago sakontzea lortu dute. Euskal Gobernuak Madrilek inposatutako neurriak onartu baino ez duela egiten gaineratu dute. Horri aurre egiteko, modu bakarra, borroka eta mobilizazioa dela esan dute. Leartibaiko emakume talde ginekologia zerbitzuan egon diren murrizketak salatu dituzte. Bide horretatik emakumeen sexu eta ugalketa eskubideak era integral batean sustatuko dituen zerbitzu aldarrikatu dute eskualdeko herri bakoitzean. Aldarrikapenen bidea hartuta orain emakume taldeek sinadura bilketa jarri dute abian. Ginekologia zerbitzuan egin diren murrizketak salatzeko, sinadura bilketa jarri dute abian Leartibaiko emakume taldeek. Joan den zapatuan prentsaurrekoa eman zuten Ondarroako Alamedan, eta ekitaldi ikusgarri batez girotuta, murrizketak inolako azalpen barik egin direla salatu zuten. Bide beretik, eskualdeko herri bakoitzean, zerbitzu integrala edukitzea eskatu dute. Egoera kritikoa dela be esan dute. Izan be, murrizketak eduki eta gero, orain zerbitzua guztiz kentzeko arriskua dagoela esan dute. Horren aurrean, aldarrikapenak egiten jarraituko dutela azpimarratu dute. Etxebarriko talleres mekaniko Zarakistan enpresa ixteko bidean doala salatu du LAB sindikatuak. Langileek hilabete inguru eman dute greban eta orain kontratuak iraungi eta enpresa lehiaketara aurkeztu beharko dutela esan dute jabeek. Arazoari lehenago heldu izan baliote gaur egunez liratekela egoera horretan egongo esan dute langileek, baina bai, bestelako aldaketarik ezean, talleres mekaniko Zarakistan itxi egingo dute. Langileek eta LAB sindikatuak esandakoaren arabera jabeak egoerari buelta ezin emanda dabiltza. Itxiera horren aurrean langilei enpresa taldeko beste lantegiren batean leku egiteko eskatu die sindikatuak enpresa jabeei. Orokorrean greban eman dituzten asteak luzeak izan direla esan dute beharginek. Mundu bola ailegatu da Mutrikura. Ehunka herritarren babesarekin Mundu MOF ekimena arrakastaz egin zen joan den Barikuan Siri parkean. Behin dantza koreografiatua egin eta gero, bihar Donostian egingo den ekimen nagusira joateko deia egin dute mutrikuarrek. Mutrikuko Siri parkea inoiz baino beteago egon zen joan den Barikuan. Mundu MOF ekimenaren aitzakiarekin herritarrek munduko baliabide naturalak zaintzeko eta datozen belaunaldiei lagatzeko aldarria egin zuten. Ekimenak ordubete inguru iraun zuen eta herriko hainbat eragile eta norbanakok egin zuten bat. Asier Ilarramendi Realeko jokalaria, Irrien Lagunak, Mutriku futbol taldea eta Burumendi Mendizale elkartea daude elkartasuna adierazi diotenen artean. Mutrikun egin eta gero, bihar Mundu MOF ekimena Donostian amaituko da. Bada, mutrikuarrek Donostiara joateko deia zabaldu dute. Martitzenean izurde agertu zen Ondarroan eta Lekeition. Ez da lehen aldia itsas animaliak bertoko kostaldea bizitatzen duena, baina agertzen den bakoitzean portua eta inguruak herritarrez betetzen dira.
Horren beste bizita eta gero herritarrak animaliari izena ipintzekotan daude. Egun egin orduko Ondarroako egidazukaia alai esnatu zen, izan be bizitari bategaz esnatu zen, Izurdeagaz. Aurreko egunetan be ondarrotarrek Izurdea ikusi izan badute be, martitzenean goiz erdia egin zuen portuan eta inguruan. Saltoka eta bueltaka Izurdeak kamera aurrean gustura ibili zen ikuskizuna ematen. Behin Ondarroan ordu batzuk egin ostean, Lekeitiora joan zen. Marinelen esanetan marea goian dagoen egunetan sarri sartzen da Izurde bera. Bizitak ikusita, herritarrak izena ipintzekotan daude. Eta asteburura begira asteon musika, dantza eta kirola izango dira nagusi. Bada bihar Ondarroan Koasi triatloi taldearen eskutik urteroko triatloia egingo da. Lekeition iparraldeko haizeak ospatuko dute eta Markina Seminen Aiko taldeak musika eta dantza eskainiko ditu. Batean edo bestean entretenimendua ez da faltako. Ondarroako triatloia arratsaldeko 3:30 hasiko da eta iluntzera arte iraungo du. Beste behin be, kirolariek eta oro har kirolak herri osoa hartuko du. Herritarrek parte hartzeaz gain, kanpotik be parte hartzaile asko etorriko direla aurrikusten du Koasik. Lekeition ostera, iparraldeko haizeak ekimena egingo da. Gaur hasi eta domekara arte, jaigiroak ez du etenik edukiko. Eta antzerako jaigiroa egongo da bihar Markina Xemeingo Wagonen be. Izan be, Aiko taldeak erromeria giroan aurkeztuko du azken lana, Bilgua. Batean edo bestean, Ondarroan, Lekeition edo Markina Xemeinen, giro honak ez du hutsik egingo. Gaurko zauzi izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko joan den astean Ondarroko Zapato Azule Jaiko abestiaren bideoklipak grabatzeko egindako saioaren making of-a eskainiko dizuegu. Ondoren betiko modura zorion agurrei egingo diegu tartea. Gure aldetik gogoratu, datorren barikuan barrero bezuekin ongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue Hitzaren papereko edizioan eta webgunean be informazio argazki galeriak eta bideoak eskura gaitituzue. Beste barik asteburu on auki eta datorren astera arte. Venga Manuel, bota volanderi! Eta
betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako, berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita